ongi etorri beste behin nire kanalera, ongi etorri Ilargiren kanalera. Hemen gaude, oaingon baita Dark Soulen iruan joku izugarri honekin, asko gustatzen zaidan jokuakin, orduak pasako dituzten jokuakin. A ber, esplikatuko izuet pixkot nola nibeleziko naizen. Ikusten dezuen bezala destreza 14 igodet, arkoa erabili ahal izateko, eta bueno, pixkot harimak lortzen ari nintzala baita, komentatu fragmento de titanita pare bat aurkitu ditu dala, eta orduan aizkora hobetu dut. Ikusten zute hatxa de guerra más uno, oin gozoso erosonago arma honekin, eta bueno, igo indit indar fisikoa, igo indit atributuak antzeko jarraitze dute, berdin esateagatik, eta igo duna da indar fisikoa. Baita lortu deu alabarda, erakutsiko dizuet, jarriko dugu momentutxo batek, jolasten hasi baino lehen, eta ikusten duzu. Arma potentea da, baino luzegia, nire gustorako, mantxoegia, urrutitik atakatu daiteke baino nahi ez zait gustatzen, orduan kendu dut, eta bueno, arkoa, esan dizuet. Bai ez da baita lortu dugu, baina bueno, arkoak min gutxi egiten du. Orduan, bueno, momentuz arkoak endingo dut, gero pixu gutxiagokin ibiltzeko, gero hartuko dut berriz, eta, bueno, fletxa pilo bat erosi ditut. Nire nahia da dragoiari urrutitik atakatzea, eta hori zuten saiatuko naiz. Gero bi bide genitun, batzala teilatotik jarraitza, da bestea beruntz joatea. Esan dit lehen lagun batek bidea ez bada gaizki oroitzen teilatutik dala. Orduan, ni saiatuko naiz orduan, lehenago ikusten behan ze geratzen dan, edo zer dagon. Hoi bai, lehenengo dragoiakin aldeguna inda, eta lortzen duguna eskailera horietatik ikotzen. Eta gero, bueno, ez bagea asko itzen dezazen, teilatutik jarraituko dugu. Fragmento de titanita hemen iskinean harrapatu dut bat. Lehen ez dudan ikusi edo iskina hortan zegona. Eta gona guazen berak, bidea topatzen bat, hemen iskinetik. Hartu dezagun aizkora, ordeuke gure zalduna. Eskuduak inor da, oaingon ez diazu fletxago eta ondo. Eta, bueno, guazen lehenengo dragoiak inase baino lehen guazen zalduna hiltzea juntza igu hortik pasio. Zaldunak hil behar dian. Gara zaldun instrukzio bat. Batzutan engazten zaio, eta batzutan harrapatzen zaitunan, bueno... Mengoalen hildez da egia. Hemen espero dut betik ez igotzea gaiztoik. Da, bueno, saiatuko geha. Arko ekipatuko dut, ez dakit nola doan, ez dut probatu oraindik. Fletxak ditugu.
Hauek dira topatu ditugunak eta 98 hauek dira nik erosi ditudanak. Bale, nik erosi ditudanak min gutxiago ematen dute, así que haueken hasiko gara, hauek dira fletxa normalak, hauek egurrezkoak. Hauekin saiatuko gara, aldatuko dugu arma. Vale. Aquí zerbait egiten dira, Vale, hola hobeto. Vale, 30 mina indiot. Parece muy bien. Esto no tenemos nada ni. Ahora 30
oso gutxik entzen diogu. Bueno, guazen ikustea zer daun eskailera hotan hemengo. Ai, ama, ez dut alarma bat. Zer txotxola, tio. Vale, duain bai. Arkoak ini hor. Vale, hemengo kematen... Kajetatik eman dit. Kapa. Eman behar nion. Mata jarraitu behar nion. Hartu estatus bat. Hemen gaizto pila, ez? Hemen gaizto pila. A ber, zuetako bat etortzea banaka, Venga, banaka. Vale. Vale, beste bat, zein animatza. Tia bat, zer bildu. Hala, denak. Gehiagetan zizkit gaina, eta eskapoin behar nun. Bueno, goazen berri zaiatza. Aquí tragoia denean. Ya está ahora. Bestela, hor ordu erdi onda geho. Ematen. Baina nola hil lehin hauten, ba... Euskalo. Bale, ez da, ja, tragoia ez da. Baina zalduna bai. Eta bere lagunak... baita. Bale, hemen itxengo dut ez danak batea gaina etortzea nahi. Upa! Ai, ez da gabe dut nahi. Epa, fragmento de titanita, ondo. Ondo. Agian aizkora bendik gehiago hobetu barkon. Ez, lau fragmento eskatzezkit. Ez bendik ez. Ja, ni motibatuta en plan, jo, bi gehiago ditut, aizkora hobetuko dut. Vale, torri zu. Joder. Ondo, fragmento de titanita. Uste iruditugula ya.
Diskoet berritu bat egiten dituzta. Reakzion dena bateak da. Ez eskapatu. Vale, gate hau eta... Eta... Este da gutxi. Bueno. Vale, es que ataque desberdinak ditu. Ai, nahi kurutxe. Hemen kontuzte, ze animatua guna izan. Bale, hor nire harimak. Hazen lehenengo honen bila. Eta inez pentsatzen. Netan pentsatzen igual, bueno, bat bakarra da. Zakit bomba incendiaria bat bota hoiei 17 ditugula. Naita ez dira erabili. Nahi zu. Joder, no un ataque de espera. Bueno, ditugu danak. Harimak berreskuratu ditugu. Ezen ikuste emontzeko askua. Biltzen ditugu. Garrote. Han beste zerbait da. Era nengonez, gauzer, hemen... Claymore. Pata bat. Txura nago. Bale, eta hau da lehen tokia ikusi duguna, harriekin ezin genula pasa, eta hemen gaiztoak paseoatzen ikusi dituguna. Bera, hemen besta da. Bere harimak hartuko ditugu. Indar berrituko naiz. Eta... Guazen. Cofre bat. Monstruo delante. Ez atxarra matean kofre horrek. Bale, hemen atea, eta hau da leno ireki... Hau da lehen ireki ezin genduna, zalduna akatu dugun tokia. Bale, eta gero zuzenean sartu gaitezke. Me espero lo peor kofre horrekin, me espero lo peor. Monstruo delante. Bueno. Hiltzen badigu behintzat, ate irekita dukeu. Atakatu ingo... A ber, hemen beste... Mimika, Mimika? A ber, atakatu ingo dut. Pos. Ai, ama. Joder. Jate nahi naula.
Eskalidatik gora juten manaiz? Baina eskaragok ikusi dute, Zerko zaitaztetik? Nundo? Hemen biando. Vale. Botaldizkiogu fletxak, geratzen zaizkit fletxak. Badatorrela. Badatorrela, biria ikasi dugu. Igo gora. Ui. Agian ona gora ja ezin jo etorri. Ez? Badakizu ona gora igotzen. Ui, ama, nik kapazta ospaiteko, Batu duritu itzela. Bara. Baina hemendik. Ez diot ikusten. Hemendik ez diot ikusten atakea botatzeko. Ez diot ikusten. Eta bueno. Noa junda. Zer desagertu inda? Berriz kofre bihurtu da, o ze pasa da? Ba ez dakit noa jundan? A ber, kaleatea dan. Ez, atze hontatik ez dakabitzen. Hor alda. Ez. Nik pentsatzen ez, baina eske atze hontatik ez dakabitzen. Heroine. Ba, ez detilda, ez dakit noa jungo zan. Fletxekin hil nahi nun. Eta desagertu inda. Bian, hanbarkozun ere zai. Probatuko ez gauza bat. Usten baldin baizue, moskakin jatzen. Indar berritu ingo naiz. Ikusi nahi ditut baita zenbat zenbat fletxa geratzen zaizkidan, jatzen baitu. Goita bi bale, gondi baitu. Eta ikusi nahi dut baita eman dizkiaten gauzak, armak. Atake fisiko, ona. Beira, aizkorak gehiago emateu, baino hobetu dudalako. Nahiko potentea harina izango da gaina. Da, bueno, 13 destreza eskatzeu, baino nola guk arko erabiltzeko jaigo dugu, ba, ez zego arazoik izango. Eta hau garrotea. Da, zortzi. Orain hemen berriz hemengo hauek. Hilko ditut, beste behin. Eta azkarra dian gaiztok joko hontan, tio. Zu konturatzeko ja,
dizute 10 aldiz. Oi, ba, eskudo bat eman diate, gero behitu behar dugu. Vale, ya badatu, badatu. Es que... Hostia. Ballesta de caballero. Enemigo bikodo. Altxa baino lan, eta... Hau baita. Xarrotik, egin toki berdinen aurreatu gabe. Baina, bueno, bagoaz, ja bagoaz. Nire begiratu, aberemeze pasatuan. Hemengo honekin. Ez? Ja, kofre ez dao. Así que... Ba, ez da. Vale. Bagoazen hemendik bera. Da, bueno, lehenengo hemendik bera gonez. Hemen gaiztok zeudena. Bale, hau itxita zagon. Eta ez dirudi hemen ezer gehiago dagoenik hemen, kontuz, porque dago bomba bota ziguna, bomba incendiaria. Eta bota diguna. Jandu. Zer gaizki, tio. Eta, bueno, hemen egon geha. Baina ikusi dezagun hemen behan zer dagon. Oitokia. Hor gaiztok. Bueno, jarraituko eta hemendik. Hemen ez dago ezer. Ez dago ezer, jarraituko eta hemendik. Vale, cerrado. Vale, hor tipo daukeu eta pentsatzen dut giltza bat beharko dugula, así que bueno, hoxe da hemen bian geneukana utzita. Zuliko naiz, batzen manaiz bidea zeintzan. Da, bueno, hiru estatus... Bueno, estus. Prasko, bale, ondo guaz. Venga, batzen. Pentsatzen egon ugerara igo edo ez, baina, venga, ba. Hemen egon geha lehen. Así que... Vale, biak etorri zaizkit gainea. Ondo. Bomba incendiaria, ondo. Hauekilko ditugu. Eta bagoaz. Gogoratu bargea hortzagola bat bihurtu iten zana. Así que lehenengo bere gana jundu geha. Ondo galdu gara.
Jo, hilda baino fragmentos de titanita eta asko. Kriston premio eman digu, baino beira nola utzi digun. Beira nola utzi digun, ze hola jarraitu behar gara nik. Hemendik. Eske ingo jate. Agian hogera bat dago aurreago eta ez nuke buelta eman beharko. Eske biratzela ezin nago. Hogerara noa eta momento baten bizi berritu. Eta gero zuzenen ja onuntza abiatuko naiz. Kriston paliza mandit. Begiratu beharko nukez eskudak eta eman dizkiate, eta igual daukadala gara. Garria. Eta hemengo biak hiltzen ditudanen. Hemengo bakarrekotu. Bai. Bale, eta momentu baten begiratuko ditut eskudak eman dizkigute, zerbait eman digute. Bale, horiek armak dira. Bale, eman digute baiesta de caballero ondo, bi ditugu, biak berdinak, bueno, bat. Igual salditet, irazen bat harima ematen digute. Bale, eta behitugu dugu eskudo redondo. Bale, Fisiko ez dakaguna momentuz obia da. Eta bagoaz, moen korrika honila. Hala bat, egotzen manez eskapo. Baldak ez eskailerak igotzen. Ondo. Bestera bigarren beste aziten zait bomba jartzitu danen kentzea. Dana kakatitu. Eta beno da,
zen horreitu bada. Vale. Hola. Espera, que ya naiz kontrol el manejoan. A ver. Uste bat. Ya. Iniciatzen estuz gabe, indarri gabe. Bomba incendiaria. Eta, oain momentu zaberdena. Hemen izango naiz. Hor eskalderak, baiztetuko. Eta hau ze. Bero gainak eston arma dauke luzea. Jairo egin naiz, baina nazu zer ematen, tío. Bera zer da, no? Con este torra beiratuko, momentu zonuntzan ator. Ikusiko duen nintze gehiago da. Alma de cadáver abandonado, ondo. Bueno, estuz bat bakarra geratzen zait. Errezatu dezagun. Cuidado con izquierda. Cuidado con izquierda, vale, gauza berdina. Vale. Mila esker abisuagatik, gaztiak. Espada ancha. Vale, hemen matu pixko lasain nahola, behitu ingoet, ezpata. Espada ancha. Onda mazazpe. Eta tributuak, eta, bueno, ondo. Baina, karo, nola nire atxa mejoratu duten ba fisikoki momentuz ez zaio gerturatzen minan. Bale, zer da ordean, dan gaizto pilo bat. Hemen ikuna itxike baita. Eta, hemen ez eroiko ez. Hemendik, supongo, horra bera noala, horko ate hortara irteten naizela. Vale, hemen izan ez, da zerbait dago. Flor verde. Vale, hor pixu desberdina bezala daude
Jaisten juteko. Vale. Eta hemen, kofre bat. Espada recta de Astora. Ondo. Banetzat. Egan ez hasio la bueltaka hain motibatua. Eta bale, hortik horra ez du salto ingo ez. Bera eroiko naiz. Bale, bera eroiko naiz. Eta bia gaiztoz beteta da. A ver, se jartzen hemen. Kofre. Que listo. Egitan kofre bai. Serio? A ver. Vale, junin da. A ver, hemendik beste bat. Beston bat edo. Behintzat hemendik gaizki. Horrek harrapatzen bait. Eta zakurra. Bazen utxinez. Txakurra gainetik entzea. Zer geho, harrapatzi zute eta... Eta inporta ez baldin bat zaizu hemen pazientziakin itxarango da eta uzkoa ateatzea berriz. Vale, tío, no. Bai. Ai, ez nahi, mierda. Ondo, nire estuz frasko azkena gastatu dut laukiai emateagatik, tontoa nahitan. Ez nuen fletxa gastatu nahi eta laukiai eman jot pentsatzen arkoa kenduko ziala. Osa, fletxa kenduko ziala eta estuz frasko hartu dut. Baina, bueno. Zut fletxa guztikin. Apa, eskapu indit. Ez eski jazta palduta daukazula. Ezkutatutea. Torko da berriz. Zerbaitetako mejoratu dugu habilidadea, Bueno. Karo, orduan da urrutiago, nin gutxi oite jot. Baina esketzak ieteoten. Korrikalari. Vale, berriz berdin egin dut. Fletxa kantzelatzekotan laukiai eman diot, baina engon ez dit eman ez dut fraskorik gastatu geratzen eta edalako. Zetxotxola. Bale, bat geratzen zaigu. Uste hemendik ezin diogu eman. Ez, hemendik ezin diogu eman. Beraz, atrebitu ingenak. Baina gehiago. Baina, joder, baina arkoakin. Ondo, eska, ondo. Eta gaina junda arkoakin bota naiz. Hor ondage ordu erdi. Eta baina atzeatzetik astea. Bueno.
Eta etorrikoa. Atakarteko eskudu bat dira. Eskudu dezente bat ez zigun gaizketorriko. Fragmento de titanita. Bera, bengo nau bakarra etorri zego. Eta baina nengoa. Tatuada. Vale, eta hor pilo bat agertzea. Orduan itxein goet etortzen ere gana. Guatzen gure harinen bila. Hemen berriz aldun ateko zaigu denokoa. Baina, pasan gazteak. Zeko niritzala bidea. Aio, etortu da. Gara begonen. Zuden gehiago ze. Fragmento de titanita. Pilo ditu. Bale, zaldun antokit izan bai, aurrak azan. Beraz, aurren bako dugu berrez. Bale, nengo gauzak hartu ditugu. Hemen bat zagon hemen ezkerretan, eskutatuta. Beira gure harinak. Jo, ba, horko geratu dira, Horko geratu dira, ez dira, bian geratu. Así que mendik berri. Eta, bueno, almas recuperadas. Hemen ditugu lehen berriz deneko. Baina dugun txakurrak eta... Serio. Fletxa gabe geratu naiz. Bale, hemen lasai nagonaz. Fletxa normal bat, fletxa bota ditut. Bueno, agian...
egurrezkoak bakarrik erabili daitezke arko honekin. Ekipatuko naiz baiesta, ea fletxak baitu erabili dituzte dana. Baiesta de caballero... Baino ez. Zergatik ez dituzten fletxak erabiltzen, hor jartzen du. Amabi fletxa ditugula. Ba, orduan. Kenduko dut. Agian, nengatu da. Etxin beharko nuketu. Eta dana gainera etorriko zaizkit, irritze zaitera eroko kiena dela. Geistea. Eta... eskailera horietara jotea. Eta hoxin gure. Joder, jarraitu induz, tío. Jarraitu diate. Beste teknika pentsatu behar dugu edo fletxa gehiago erosi. Berri zorra jun baino lan. Karo, fletxak ezin ditugu erosi harima gabe. Eta jo, berri zemendik. Vale, venga, va. Siento un incendiate, tío, qué triste. A ver. Vale, voy a reaccionar. Venga, ataca. Pantalones de desertor. Hobeak izango dira ditu dana baino. Es una burda. Imbuir para crear un arma burda. Patak. Azkena, lortu duguna, rekta de astora ez da ezin dugu erabili. A ver. Deuke basteko... Ez. Aerteso gutxiago du baino gehiago protegitzen digu. Eta gauza bera pesatzea, eman digutena... Ba, du bezeta. Eta korka juten baldin bagera eta eskaileretatik etxo. Ba, eskaila erdin bat. Vale, ondo, eta salto gainera. Zarki.
guztia gastatuta. Arima guztia galduko ditut. Estos gabe nekua. Buah, eta zalduna hor. Ja hilda, iritsi naizenako hilda. Baina, bueno, a ber. Nere arima, non daude nere arimak. Qué desastre. No avanzo. Mira aldiz nintzen. A ber. Saiatu naiz hortik orduntza egotzen, bale, eta nire arimak hor daude. Ordun... Bale, hemengo atetik horra jugo naiz. Hau dana gainatorko zaizkit. Vale, hemen beste kofre bat. Ona, escudo de águila de plata. A ver, pixko, eta hoi hilko dut. Ala! Uf. Sabera nola nagon, bizitza oso gutxi dauket, suizida bat izango da horra jutea. Hilingo naiz. Eta gaina arima guztik bertan utziko ditut. Jo. Gaina arima guztik bertan utziko ditut. Bueno, hasteko mendikateako naiz, hemen lasai egoteko. Eta eskudoa jarriko dugu noski. Ez? Zonago nago. Vale, bastante mejoratzeu. Vale, itxoin hemendik ez, noski hemendik. Hau kendiko dugu eta hau jarriko dugu. A ver, zeitxuroso. Polita. Polita baino bizitzi gabe. Hain ez pentsatzen berriz hogerara joan beharko nukela. Zesua botatzen badiet, eta edo ikusten banauten egana etorriko dira. Eta hain ez pentsatzen, Gogatzen manaiz nondik etorri nahi zen. Bale, ez hemendik. Berriz hogerara jugo naizela, aunque hor goian bakit ezin da ontza baina.
noaz, ez zait beste gerarik gertu hau agertzen momentuz. Eta fletxak erosiko ditut. Ja, lo siento, ni poliki jolastuko naiz. Bastante tardatuko dut pasatzen. Fletxak erosiko ditut. Viajar. Ea zenbat harima ditugu. Ez dakitzen denboa goazen ez dara grabatzen, baina, bueno, fletxak erosiko ditut. Ea zerbait mejoratu dezakegun baita. A ber. Ditugu, ostras, 7.800 alma eskerrak. Eskerrak. Eta tipo hori gauzak, salduko zit. Eskerrak harimako well met, Ashen One. A ber. Salduko dizut. Garrotea, erabiliko. Hau ez dut salduko. Beste gauza guztiak ez ditut salduko momentuz. Bai, ez da bat saldu ingo dut, zetako behar ditut bi. Eta eskuruak hau behintzat da, hau ez honekin hasi naiz, mantenduko dut bazpare. Armadura del norte gustoko dut, me quedo con ella. Así que, a ver, ez esaltzea. Ashen One, be sure to bring. Welcome home, Ashen. Speak thine heart's desire. Then touch the darkness within me. Take nourishment. Vitalidad. Energia igotzea ondo legoke. Igual ustete erresistentzia egoko dudala. Bai, erresistentzia egoko dut. Eta bizitza. Momentuz hauek egoko ditut. Momentuz hauek egoko ditut. Farewell, Ashen. Agian, beste nahi naiz askoran, gero arma honago bat topatuko eta... It's good to see what needs smithing this day. Fragmentu gaztu beharko ditu nahizkoran, baina... Zararekiko. Ez behar dira fragmento de titanita 4 eta 6 ditugu. Eta... eskuduara ondo gongo reforzatzea bera. Bastante igotzea. Gastaten goitut. Eskudua reforzatuko dut. Ointxe harrapatu deuna. Eta... supera izkora. Gero... frasco de estatus ez dugu topatu ez? Pretty, be careful. Fletxak erosiko ditut, well, how? Flecha de madera, diálogo de madera, es flecha de madera. Vale, pilo bat hartuko ditut, osea, egun hartuko ditut. Kargatuta joango naiz, total, harimak momentuz baitut. Los objetos que extendían el máximo han sido almacenados. Vale. Ashen. Vale, hori begiratu momentu batean.
fletxa normalak, ez dizkit utzilen erabiltzen. Fletxaz de madera bai. Eta guazen, beste behin saiatu. Viajar. Torre del Muro, noski. Zuzenen jungo naiz, ez naiz teilatuko bitxo horrengana jungo. Berpiztu ite zait, eraldatu ite zait. Inguratzen naizeneako. Así que, beste saiekara bat eta dala izter utzingo deu, ze usteet kriston bide luzea gatzen nahi dala. Hemen beste behin. Irakurtzen genunez, nota baten, otra vez aquí. Ulertze jot, hoi idatzizu nahi. Ez digu ez erretze. Ez banez asko aurreratzen, ikuste bat etortzea ala eta bestea. Pantalones de desertor. Ointxe saldu ditugunan berdinak. Eta, hoi, hango dan hartu dut, ordu ningo dudana da. Naiz gerturatu ere ingo. Ez dakit eraldatu den, ez da nire aldatu, ez dut zakin nahi. Zalduna, ja memorizana. Guardate, poi io ho fatto. Eskuda mejoratu dut da oaintze. Eskuda bat eman digute? Horren zen da. Bale, ezin dugu erabili. Horrein goz ezin dugu erabili. Kriston indartzarra behar dugulako. 36. Eta, 17 bakarrik ditugu. Eta hoi nire pertsonaia, gerrega izan da, bere karakteristika garrantzitsuenetariko bat dela indarra. Beraz, momentuz eskudo hori hortxe gordeko dugu. Bertan gordeko dugu. Eta... Bale, bengo nahi hemen dikungo. Bai. Bai, nahi hau dut hemen dikun. Eta ber, ja... Zer dituzen dituen. Bale, hartzatzen nindet. Hemen ez, onduan.
badetar martzen, gaizki. Eskutatu intzait. Zagit emango nioken. Txaro ningo dut gestia. Zakit zerrekin aizen txarra, arkokin edo aizkorakin. Venga, jetxi, toz. Bera, fletxa klabatuta hor. Bueno, erdiak endu jot, jetxiko da berriz, noizbait. Txakurra mendik ibiliko da baita. Zeto nuntza asko juna izakitzuloa da. Emango diot ez diotena. Bastante eman diot, ustez burun eman dio dela eta nahiko minin diot. Venga, a ber, pare bat aldiz, jistekin gutxienez bat hiltzen duen, tio. Hemen bihar arte. Pixko eta loko barde dau, badakit, baino... Baina, bueno, bai, gaina, ez duz fraskokin bastante ondo iritsi nahi zaingon. Da, bueno, agian, hausartu niteken aurrez aurre ematen, baino... bueno... Joko hau pazientzekin jolasteko da. Eskapo indit. Jaisten da berriz. Pazientzia asko falta. Vale. Bat gutxi. Eta oain. Vale, txakurra. Jo, danak toki berdina gutea. Emango, bai, dira. Hilda. Bueno, arma aldatuko dut, hasteko. Vale, eta hor beste badao. Baina hemen goitik gaizki, bi daude, baina hemendik gaizki. Eta hemendik, a ber. Ez diote zerkentzen. Bai, gerturatu. Hombre, beste ez. Aberi goite den eskaileretatik hemen agertzen zaigun.
Bat horrela. Bat horrela. Nintzat horriko naiz. Bazet horrela. Hemen non bai dago, Escapo. Llama. Bueno, bat gutxigo. Letxakin da batekin da bestekin. Bale, eta falta zaigu bat, uste dela hor eskaileretatik agertzen dana. Horretzagon ezer kofra ireki dugu. Hori da falta dana. Ai, azkenen etzean nahi zaiak. Baina, bueno, hauen arazoa da, postakit gehiago dengo dian ordean. Bat danak, karo, jeisten baldin baza, eta gaut danak gaina tortzen baldin baza izkizu. Fragmento de estos, ondo. Baina berriz. Kontuak. Polorako tokitan. Oendan alertzen jungo da, hemen itxingo dut. Pare bat hartuko ditut. Ahí ba, eta hor, norbait dator. Ez du zer gehiago lertzen, Joder, azkar ja. Sensibilidad da hoi, gauza horiek lertzakoan. Basu hartu dezakegulako. Txakurra. Llave de celda. Vale, una. Uste topatu degula tipoakin hitz egiteko giltza. Zer dagoena? Zerbait ez, hemen gaizte hongo zan gero barrura sartu zeguna. Eta horbean daunak ez duen bitxura honik. Gauza bat egingo dut. Jake giltza lortu dugun. Eta estuz frasko bakarra daukadan da gaina mejoratzeko fragmento bat lortu dudan. Bidea gogoratzen banaiz. Tipoakin hitz egitea Llama, está espera que tía la eman. Nondik atera dago. Bai, ez da. Bai. Mira cómo ve. Amuleto de cazador no muerto. Una. Eta hemen berriz gure launa dauke. Atzen utzi duguna.
Momento txo baten uste maldin badiazue hogerara jungo naiz. Eta tipoakin, ea tipoak ze esaten digun, o ea ze kontatzen digun. Jakin da gero, ba, bueno. Hautzen dugu. Korte hasten da. Oso, kriston atake abitute, Sartu konturatu orduko, ja, eman dizute 10 aldiz. Vale. Vale, eta hau konturatu baino, etzagon gaizto gehiago hemen, ez. Teoria ezin dareki. Hemen da bomba zeukan gaiztoa. Bomba hemen iritsi naiz, ez mutanteagin ez bezala. Zerbait utzi dugu? Ez. Eta guazen hemen gizontxo honek esaten digun entzutea. Ona bai, hau zangiltza, ona. Ah. You're no jailer, are you? No, you're from far away. And judging by the bell, you must be some of that unkindled ash. Remarkable. If that's true, a favor to ask. Below the high wall is a musty little town, not the home of any lord, just a very old settlement of undead. An old woman, Loretta, lives there. Please, give her this ring. I'm not asking for charity. In fact, if you do this for me, I'll be sure to repay you in kind. I may be a petty thief, but I've more wits than most royalty. What do you say then, huh? Bye. Very well. I humbly place my faith in you. I am Grey Rat of the Undead Settlement, and I promise to assist you. Give this ring to old Loretta at the base of the high wall. Do your part, and I'll do mine. Anillo de lágrima de piedra azul, eman digo. Ondo. Bueno, santuariora noa. Zeko atzeman naiz non dizen. Hilak jarraitu. Bueltako bidea jakitiko era, hilak jarraitza. Santuariora igoko naiz, alde batetik, alde batetik estus fragmentoa daukedalakau, hobetzeko, hola bost izango ditugu lau izan beharren, eta ikusiko dugu baita zen muzgoa zen, igual niveltxo bat edo igotzeko. Da, bueno, azkenen horbean fletxekin hainbeste denbora galdu ditugu gaiztok. Ez dia zailak, gauza da, bera jisten baldin bazea eta 2 edo 3 baldin badaude, bat denak gaina erortzen zaizkizula eta... Hemen dit ez, noan ikon. Eta, entzazu borroka hor, 3 gainen dituzula, holako 3. Kriston arma luzekin. Tis good to see ye in good health. What needs smithing? Bai, nire bai malagra berte.
careful. I don't want to see him. Mejoratu dugu, eta orain hor ikusten dezuten bezala, lau jartzen duen tokin. Bauan ja, 5 ditugu. Bueno, gaztiak, hemen txutziko dugu, ez dakit zenba luzatu nahi zen, baina nik uste gaurkoz nahiko luze grabatu deula. Beste baten jarraituko dugu. Jokua oso motela da, askotan hiltzen dizute, da poliki da kontuz joateko tokia da, eta gainea iskin guzti begiratu behar dira bazparean. Orduan, mila esker kanala jarraitzagatik, eman like gustoko baldin badezue, komentariok utzi nahi badituz ere bertan azpin utzi, eta ezer gutxi gehiago. Egotegia beste baten, gero arte.